Telebistako debatek nola funtzionatzen duten ikusiko dugu. Eztabaidaren teoria xiplea da, bat alde, bestea kontra, oihu asko eta publikoa zirikatzen. Sistema erraza da. Etxeko zaborra birziklatzeko, ea poltsa berean sartu behar den, eda poltsa ezberdinetan salikatu behar den. Horren inguruan eztabaidatuko dute, eta sardak ez dela, Jon Andueza eta Elena Etxebarria. Eskatzin, zukaldin dagazu zen, eskatzin dagazu zen katxarro guzti, pai platera, joiarak eta horretanok, zuk ez dugu zitzen hartu danak eta holan bota. Etxezuz bako etxe bere lekun ipinizta. Nik esan, txiki baten barruan sailkapen hori ondo dagoela. Baina azkenean iruditzen zait, komplikatu egiten dugula gure bizimodua. Aklaratzekoren nahikoa lan eukitzen dugula. Eta inguru giroa izorratuta baldin badago, horrekin ez dugula ezer konponduko Elena, edo ezer gutxi konponduko dugula. Zuek ez da zuenak. Hain ekologistia baldin bazara, hemendik aurrera idazu mesedetxo bat. Ondarrutik, Mercedesian etorri berrian, etorri bizikleta. Trapero, trapusarrak! Eta ogun horretan, txartelak egiten zure Hori bai, hori bai, kampaina elektorala.